Kaixo, gaur, honi buruz hitz egin behar dugu. Nola, ez dagoela ezer? Airea dago. Baina zer dago airean? Bizitzeko behar ditugun elementuez gain, baita beste gauza asko ere, eta ez beti onak. Gaurko saioan, egungo egoera zein den ezagutuko dugu, eta airearen kalitatea hobetzeko martxan dauden zenbait ikerketa eta proiektu erakutsiko dizkizuegu. Arnasten duguna ezagutu nahi baduzue eta gure osasunean zer ondorio dituen jakin nahi baduzue, toki honean zaudete. Ongi etorri Teknopolisera. Airearen kutsaduraren arazoaren dimentsioa ulertzeko, Aitana Lertxundirekin elkartu gara. Ingurune epidemiologian doktorea da, eta Euskal Herriko Unibertsitatean irakasle eta ikertzaile lanetan dihardu, medikuntza preventiboa eta osasun publikoa sailean. Gainera, urteak daramatza kutsadurak aurrengan dituen eraginak ikertzen Bio Gipuzkoa Institutuarekin batera. Arnaz hartuko dugu, elkarrizketa hasi aurretik, Aitana, kaixo, kaixo, ikuspegi ederra daukago, ez da? Bai, baina hor dagoen airearen kutsadura ez da ikusten, eta arnaztu egiten dugu, ez da? Bai. Egunero, egunero. Bai, bere garaian COVID-a bezala, ba, ez dugu ikusten, eta hor dago. Hor dago, ez da? Bai. Eta zenbat arazo sortzen dituen. Osasun publikoko arazo bat da, airearen kutsadura? Bueno, lehenik eta behin osasun publikoaren arazo nabarmenena gaur egon gaixotasun kronikoa dira, bai? Alegia luzaroko gaixotasunak. 10etik 9 pertsona gaixotasun luzaroko edo kronikoekin hiltzen da, bai? Eta horien ehuneko 80 posibleko genuke prebenitu, alegia arrisku faktore asko daude. Lau nabarmenenak, alkola, tabakoa, dieta eta ariketa fisikoa. Eta prebenituko genituzkena hori kasuan, aire kutsadura ere bada. Hori galetu banezun, non sartzen da ekuazio horretan, airearen kutsadura? Zupentsatu partikulak, batez ere inpaktu gehien aukatenak dira, aire kutsatzaileak, partikulak, NOia eta ozonoa. Partikula daukate indar gehiena, alegia gure osasuna arrisku gehiena suposatzen duena. Eta hildakoen kasuan, 5-10 suposatzen da, Europan hiltzen direnetik, bai, 5-10 inguruan aurkitzen da. Beraz, badu. Eta prebenitu dezakegu. Pandemia garaian izpide izan zen, ez da? Uraren, ur garbiaren batalla edo irabazia geneukala, ez da? Aspalditik, ez da? Eta airearena konpondu beharreko arazo, bezala, ez da? Gainditu gabeko ikasgai bat dela, esan dezakegu. Bueno, zupentsatu ur kalitatea, bai, urte askotan daramatzagula, bai, osasun departamentutikan, bai, ingurumen aldetikan, ur hori, ba, kalitatezko izaten, egia laguntzen digu ere, bai, eguraldiak. Dakagu foko ba, alegia urtegia ditugu, bai, eta hortikan kontrolatuta dagoen ur kontsuma gure etxeetara. Hori zaintzea erraza da. Zaintzea erresagoa da aire kalitatea, baino. Aire kalitatea jakin behar dugu, zeintzuri diturriak, iturria daukagu alde batetik daukagu industria, bai, bestetik daukagu trafikoa eta besteen etxeen beroketak, bai, erabiltzen dugu errege fosilak. Horretarako, noski, iturri horiek izango dira nabarmenak. Hirietan, bai, 40% inguru partikulena eta NOia izango da, ba, trafikoaren gatik. Badakigu hor, non egin indarra. Hori da, horrez da, bakarrik araudi bat badago, bai, baina araudi hortaz gain, ere gure ohiturak daude. Hor garrantzitsua da alde batetik sensibilizatu herritarrak. Ze guk kotxe bat hartzen dugu momentuan kutsatzen nahi gabe bestei, bai?
eta horrek eragiten duna da aire kalitatea okertu. Goazen oinarrira, nork esaten du zer den aire garbia, nork ezartzen du airearen kalitatea, ez dakite, legeak? Hori galdera oso ona da, ze alde batetik daukagu araudi bat, bai, araudi horre begiratzen dugu Europa mailan adibidez partikulentzako. Urteko, 25 mikrogramo metro kubiko izatetik 20ra pasa da. Hori da, hortik urteko ezin du pasa, ezta? Hortxe dago, maila. Baina hori ekonomiko da, maila hori da, gai den gure gizartea, gure Europa, ba, maila hortetik jistea. Eta bestetik da, munduko osasun erakundeak esaten duena, osasunen ikusi dut, evidentzian, oinartuz, eta ez evidentzia oraingoa. Bagoaz, 50 urte evidentzia sortzen. Horrekin ikusi dugu, ez 20, ez 15. Bostetik, jada osasunean hortik gora, jada eragina daukala. Gure herri eta hirietan indarrean dauden kutsatzaileen balio mugak Europar Batasunak ezartzen ditu. 2050erako kutsadura zero ekintza plana ezarri du. Gizakientzat eta ekosistementzat kaltegarriak ez diren kutsadura mailetara jaistea da erronka, baina helburu hori urruti dago oraindik. Gurean kutsatzaile horiek Eusko Jaurlaritzak herri eta hiri ezberdinetan dituen airearen kalitatearen behatokietan neurtzen dira. Hemen airean dauden kutsatzaile nagusiak neurtzen dituzte. Hauek dira horietako batzuk. Nitrogeno oksidoak gas toksikoak dira. Trafikoa eta industria dira horiek aireratzen dituzten iturri nagusiak. Temperatura altuetan egiten diren errekuntzen ondorioz sortzen dira. Ibilgailuen kasuan diesel motorra dutenek isurtzen dute gehien. Sufre dioksidoaren emisioen iturburu nagusia industria da. Sufrea duten erregaien konbustioaren ondorioa dira. Ibilgailu pisutsuek eta ikatz eta fuel olioko berogailuek ere botatzen dute. Airean dauden partikulek ere kezka handia sortzen dute, batez ere tamaina txikikoek. Partikulen iturburu nagusiak ere trafikoa eta industria dira. Ibilgailuen motorrek botatakoak eta neumatiko, freno eta errepidearen higadurak sortutakoak, erregai fosilen erabilerak, berogailuetarako biomasa errekuntzak eta suteek ere isurtzen dituzte. Troposferako zonoaren mailak ere neurtzen dituzte. Troposferako zonoa eta partikula batzuk bigarren mailako kutsatzaileak dira. Zer esan nahi du horrek, ez direla iturrietatik zuzenean emititzen, baizik eta atmosferan produzitu egiten direla. Lehen mailako kutsatzaileak, hau da, iturrietatik zuzenean isurtzen direnak, baldintza meteorologiko konkretu batzuk ematen direnean, haien artean erreakzionatu egiten dute eta horrelako kutsatzaileak ematen dituzte. Euskal Herriko Unibertsitateko Ingenieritza Eskolara jo dugu. Atmosferaren ikerketa taldeko ikertzaileek troposferako zonoa eta partikulak ikertzen dituzte. Kutsatzaileen neurketak egiten dituzte eta ondoren horien analisia eta interpretazioa egiten dute troposferako zonoaren eta partikulen bilakaera Euskal Herrian zein den jakiteko. Azkenengo urteetan ozono troposferikoa aztertu izan dugu, ozonoa, partikula finekin batera, momentu honetan Europa mailan eta bai Euskal Herrian gehien arduratzen gaituzten kutsatzaileak direlako. Ozonoak arazoak sortzen ditu gure arna sisteman eta baita ere gure odol sisteman, partikulek ere eta bronkitisa, asma eta olako gaixotasunak areagotzen dituzte. Troposferako ozonoa da gure inguruan sortzen dena. Trafikoak eta industriak isuritako nitrogeno oksidoak konposatu organiko lurrunkorrekin erreakzionatzen duenean sortzen da. Eguzkia eta beroa ere ezinbestekoak dira erreakzio konplexu horiek eragiteko. Konposatu organiko lurrunkorrak giro temperaturan erraz lurruntzen diren konposatuak dira eta iturri askotakoak izan daitezke. Trafikoa, industria, petrolio finketa, hori ezkain landarek ere isurtzen dituzte. Familia oso zabala da berez, ozonoaren aitzindariak direlako. Bestetik, badaude horietako konposatu batzuk partikularen aitzindariak ere badirela, eta bueno, badaude beste batzuk, bentzenoa besteak beste, ba, minbizi sortzailea dela, eta beste zenbait konposatu toksikoak dira. Konposatu organiko lurrunkorrak neurtzea ez da bat ere erraza, oso kontzentrazio baxuetan daudelako.
Horregatik, atmosferaren ikerketa taldeak ekipo berezi badauka Bilboko estazio honetan. Gure ekipoetan kapasak gara orduro lagin bat hartzeko eta orduro 60 konposatu organiko lurrunkor baino gehiago neurtu alizateko. Neurketa horiek aztertu egiten dituzte eta prozesatu. Ondoren, datu horiek oinarritzat hartuta, eredu matematikoak sortzen dituzte troposferako zonuaren bilakaera ikusteko. Airean dauden kutsatzaileen egoera jakiteko, aldagai meteorologikoak kontuan izatea ezinbestekoa da. Temperatura, euria, haizea, erabakigarriak dira, kutsatzaileen konzentrazioak altuak edo baxuak izango diren jakiteko. Baita kutsatzaileak nora mugituko diren aurre ikusteko ere. Simulazio honetan, udan gertatutako pasarte baten irakurketa ikustezakegu. Gertaera honen lehenengo egunetan, osonoan nola Iberiar penintzulan metatzen da, hemen ikusten dugu nola metatzen den Iberiar penintzula osoan, eta gero, bigarren egunean, haizea aldatzen da, hau da, egoera meteorologikoa aldatzen da, eta osonoa hegoaldera doa. Zer gertatzen da Euskal Herrian? Ba, lehenengo egunetan ikusten dugu metaketa daukagula, eta hurrengo egunetan osona Frantziatik etortzen da, ipar-ekialdeko haizearekin, eta gure gana ailegatzen da kontzentrazio altuekin. Simulazio hauen bidez, kutsatzaileen azken urteetako bilakaera azter dezakete, eta egungo egoeraren argazkia atera. Sufre dioksidoa industrian eta bai trafikoan emititzen zen, orain erregaiak garbiagoak dira, eta beraz arazo hori dagoeneko ez daukagu. Nitrogeno oksidoen kasuan murriztu dira, eta badirudi joera hori izango dela. Ozonoa ikusi izan da, handitu egin dela, ba, azkenengo bi hamarkadatan, batez ere ba, Euskal Herrian, baina ero estatu mailan, eta Iberiar penintzulan. Behar bada, aitana ezkara kontziente, arazonen neurriaz, datu bat emateko mundu mailan 4,2 milioi pertsona hiltzen direla airearen kutsaduraren ondorioz. Ikaragarria, ez da? Bai, Europa mailan 400.000 dira urteko gutxi gora bera, baina esaten duena, egindako kalkuloak dira egunetik sortutako esposizioak egiten duna, baina luzarokoarekin egingo bagenu oraindik eta gehiago izango litzateke karga hori. Beraz bai, ez gea konstiente, ez? Batzuei gehiago eragingo die edo kalte gehiago eragingo diete populazioaren talde konkretu batzuei, ez da? Bai, osasun publikoaren helburua beti izaten da gaixotasunen maiztasuna aztertu eta zein taldei eragiten dio gehiago. Izan daiteke, langileak egun guztiak kanpoan daudenak, horiek kalte bera dira. Zergatik, esposizio gehiago daukatelako, eta beraz, eragin arrisku gehiago daukate. Umeek kanpoan egoteaz gain, pentsatu kotxea aparen altura berdinen erreketela, oxigenazioa gehiago behar dutela, eta gero eta txikiago izan, gero eta ba, birikak eta denak sortzen daizizke egiten, bai? Beraz, kontu izan behar da, horiek ere kalta bera direla. Gaixotasun kronikoa dituztenak, bai? Arnaz arazoa dituztenak, horiek ere kalte bera dira. Beraz, oso garrantzitsua da ere, ba, fokalizatzea talde horietan, ba, batez ere horien esposizioa ba, murrizteko eta donek pintzat egoera berdinen egoteko. Galdaka Usansolo ospitalera gatoz kutsadurak osasunean nola eragiten duen ezagutzeko. Isabel Urrutia neumologoa da eta asma eta arnaz aparatuko gaixotasunen unitatean egiten du lan. Gaixotasunaren jatorria ingurumenean edo lanean duten gaixotasunak eta asma dira bere espezialitateak. Ikerketan ere aritzen da. Argi adierazi digu kutsadurak osasunean eragin zuzena duela. Pues es llamativo porque creo que no queda nada. Osasunari eragiten dio oro har, kutsadurak gorputz osoa ukitzen baitu. Lehenengo kardiopatiak, efektua bihotzean ikaragarria da. Miokardioko infartuak eragiten ditu. Gaixotasun neurologikoei dagokienez, istripu kardiobaskularren arriskua areagotzen da, iktusa alegia. Diabetesa ere bai, badirudi diabetes kasuak igo egin direla kutsaduraren eraginez.
Arnas aparatua da aireko kutsatzaileak gure gorputzean sartzeko bide nagusia. Arnas aparatuari gehien eragiten dioten kutsatzaileak aireko partikulak dira. Partikula handiak 30 mikratakoak eztarrian geratzen dira. 10 mikratakoak bronkioetara iristen dira. 2,5 mikratakoak bronkioloetara eta txikienak 0,1 mikratakoak odol zirkulazioan sartzen dira. Nitrogeno dioksidoa arnas aparatu osora iristen da eta sufre dioksidoa eta ozono troposferikoa zuhaitz trakeo bronkialera. Los contaminantes producen una... Kutsatzaileek bronkioen epitelioa narriatu eta handitu egiten dute, eta horren ondorioz etortzen dira arnasteko arazoak. Desencadenante de sintomas respiratorios. Neumologoaren kontsultan gehien tratatzen den gaitzetako bat asma da. Bueno, ya sabes lo que vamos a hacer. Primero vamos a hacer las inspecciones que te doy poco a poco. Asmak bronkioen antura eragiten du. Pertsona batek asma dauka gaixotasuna garatzeko arrisku faktoreak dituelako. Guraso edo anaiarreba asmatikoak edukitzea, alergiaren bat izatea, arrisku faktoreak dira. Egin dituzten ikerketetan ikusi dute kutsadura ere asma garatzeko arriskua areagotzen duen faktore bat dela, aur zein helduetan. Ikusi dute oso txikitan kutsadura arnastu duten aurrek haurtzaroan zehar asma garatu dezaketela. Helduen kasuan ere baietz dirudi. Arnas aparatuko gaixotasunak dituzten pertsonek kutsadura handiko egunetan sintomak gehiago dituzte. Kutsadurak pertsonak guztiei eragiten die. Arnas aparatuko gaixotasunak dituztenei noski, baina baita osasuntsu dauden pertsonei ere. Horien artean bereziki pertsona zaurgarriei, aurrei, adinduei eta urdun dauden emakumei. Urteetan egindako ikerketek agerian utzi dute, aurdun dauden emakumeek kutsatutako airea arnasten dutenean, fetuari iristen zaiola plazentaren bidez eta bere osasunean eragina duela. Ikusi da, kutsadura arnastu duten aurdunen aurren heriotza tasa handiagoa dela jaiotzean eta biriken gaitasun txikiagoa dutela. Gabezia horrekin jaiotzen dira. Gero, etorkizunak ekarriko diena ikusiko da. Eta gero, haurtzaroan arrisku handiagoa dute asma garatzeko. Aurrez ari garela, Estatu Batuetan egin zuten ikerketa batean ikusi zuten, errepide edo autopisten ertzetan zeuden eskoletako aurrek asma gehiago garatzen zutela. Pertsona adinduek berriz kutsaduraren ondorioz, infekzioak izateko arrisku handiagoa dute. Hain zuzen, 2018an Galdakao Usansolo Ospitalean egin zuten ikerketa batean ikusi zuten, kutsadura pikoak zeuden egunetan eta hurrengo hiru egunetan, larrialdietan jende gehiago hartatzen zutela, eta arnasbideetako infekzioengatik eta neumoniagatik ospitaleratutako pertsonen kopurua areagotzen zela. Beste ikerketa honetan berriz, COVID garaian hainbat ospitaletan jasotako datuak baliatu zituzten. COVID-arekin neumoniagatik ingresatutakoen datuak erabili zituzten eta bizi ziren lekuetako kutsadura maila aztertu zuten. Ondorioak esanguratsuak izan ziren. Esos ingresados por neumonía. Neumonia ospitaleratutako gaixoen artean hilkortasun handiagoa zuten aurreko urtean zehar kutsatzaile maila altuen eraginpean egon zirenek. Ellos que habían estado en un ambiente libre de contaminación. Herritarren osasuna babesteko airearen kalitatea hobetzea lehentasunezko helburua da. Hori lortzeko bideetako bat hirietako emisio gutxiko eremuak sortzea da. Klima aldaketaren eta energia trantsizioaren legearen arabera, 50.000 biztanletik gorako udalerri guztiek emisio gutxiko eremu bat izan behar dute 2023 urte amaierarako. Eremu horietan emisio handiko ibilgailuek sarrera eta zirkulazioa mugatua dute.
emisio batzuko guneak, zonaldeak jartzen ari dira, oraintxe bertan. Funtzionatzen dute, balio du ezertarako neurri horrek, nik esango nuke baietz orain esaten ari zaren. Baietz, zupentsatu gara batean, bueno, Europa mailan diesel kotxeak, bai, motordunak, mila betzen laurogeita hamar inguruan, CO2 aldaketa klimatikoaren inguruan, ma, horrelako kezkaz izan, eta gasolinak CO2a gehiago emititzen zuenez, ba, dieselari indar gehiago emantzitzen, eta batez ere Europa mailan. Europa mailan beraz, diesela izugarrizko diru finantzak eta egontzan jendeak ere erosteko, 110 izatetik, 160 izan za flota 2000 urtean. Horrekin ez ginen konturatu, zer eragin izango litzatekeen osasunean. Horrekin, NX-ak, bai, partikulak, erean, eta horrekin osasun arazoak gero eta gehiago. Egia da, kotxeen, bai, kotxea aldatu egin da, da filtroa partikulentzako, AdBlue ez hautzen duguna, guzti horrek egin du ere, kotxearen motor dieselak ere hobetzea. Modernizatu. Hori da, hobetu aire kalitate, ikuspegit, alegi gutxitu bere emisioak. Beraz, noski, onde egongo litzateke eta zona baxuko emisioak zer dira, ba, leku hoietan, ezin dira, ba, gasolina dun kotxeak, 2000 urtea baino lehenagokoak, erositakoak, hoiek ekiditu. Noski, ez direlako, gaur egungoak bezalakoa. Edo diesel motordunak ere, 2006 baino lehenagokoa direnak ere, ezartzea. Beraz, horrek noski eragingo duela gure kalitatea airean. 2023ko Europa mailan denek izan beharko lukete ez badute orain goz, hada, badaude lurraldeak, Londres, bai Barcelona, bai Madrid, leku oso desberdina urte askotatik araudia pasa ez dutenez, ja da araudi hori sartuta dukatena. Eta Londresen adibidez, horren gustora zegoen udaletxe ikusita baixua, nivelat, hainbeste jesten zala, aire kalitate hobetzen zala, eta horrekin ikortasuna eta, bueno, ba, alkateak nahizuna zan, zabaldu inguretan, baina horre botua galdu egiten ditu. Bai, araudi honek ez dizu esaten, bai alabai, bi kale izan berdea, bai alabai, lau kale izan berdea. Beraz, norberak, udaletxe berak, ze sensibilizazio daukan gaiaren inguruan, ba, gogorrago joko du, herritarren kontra gehiago egin beharko du, edo ez. Hautezkundeak tarteko, esan ezagun berriz ere. Bai, eta hor, garbiko behar du udaletxeak, kalte berak diren taldeetan batez ere hor kontu izan behar duela. Hoietan batez ere, adaumeetan adibidez, izan beharko lukela kale horiek, behin aurrean daketen kale horiek, murriztu egin beharko luketela, ba, aire, hobetu beharko luketela aire kalitatea. Hauek Bilboko bi ikastetxe dira. Trafiko zinguratuta daude eta ez dute berdegunerik. Egoera berean daude beste hainbat eskola Euskal Herrian, eta haien arduradunak kezkatuta daude. Aspalditik kezkatzen gaituen gai bat da. Zenbateko kutsadura dagoen, bai airearen kalitateari dagokionan, baita soinuari dagokionean, eta hono guztiak ba, gure ikasle izelan eragiten dien, euren osasunean, euren estresean, euren ikasketa garapenean. Airearen kalitateak aurrengan duen eragina neurtzeko, Aitana Lertxundik koordinatzen dituen Euskal Herriko Unibertsitateko bi ikertzaile taldek proiektu bat martxan jarri dute. Ikerketa honen ardatzetako bi, ikuspegi objektiboak eta pertzeptioak izango dira. Bilboko bi ikastetxe hartuko dute parte. Bietan aire kalitatearen neurgailuak jarri dira patioan. Batean, ekimenak egingo dira kutsadura jaisteko. Bestean ez. Jasoko dituzten datuak aztertu eta alderatu egingo dira ekimenen aurretik eta ondoren. Nik esan nahi dugu esku hartze horiek ze eragin daukaten, bai aire kutsaduran, baita zarata mailan ere, eta baita aurrek daukaten pertsepzioan, bere eskola inguruneko pertsepzioan, eta aurren estres maila kronikoan baita ere. Esku hartze horiek suposatzen dira, egingo dutena da, ba, aurren eskola ingurunea hobetu, eta horrek ba, aurren ongizatea eta osasun aldetik ere ba, onurak ekarriko ditu. Eskola bakoitzeko lehen hezkuntzako hirugarren, laugarren eta bosgarren mailetako 140 ikasleren laguntza izango dute. Nahi duguna jakin zuen iritzia jolastoki horren inguruan.
nahi dugun bezala. Zuek buruan daukazu empatia, marraztu irudian, bale? Alda margostu goitik begiratuta. Bai, noski. Ikastetxeko patioa nola ikusten duten galdetuko diete, eta baita ere eskolara nola joateko ohitura duten. Era berean, ileginak hartuko dizkiete kortisola analizatzeko. Kortisola estresaren hormona bat da, eta ematen du, ilean neurtutako kortisola estres kronikoaren indikatzaile egoki bat dela. Azken finean, gure gorputzak kortisola sortzen du, eta ilean metatzen da. Zehazki, burutik gertuen dauden 3 zentimetroak neurtzen ditugu, azken 3 zentimetroak, azken 3 hilabetetako estres maila kronikoaren indikatzaile izango liak. Datu horiei aurren pertsepzio subjektiboak gehituko dizkiete. Askotan guk daukagun irudiak ere uste duguna baino gehiago eragiten dugugan. Orduan oso garrantzitsua da, zarataren kasuan adibidez, zarata objektiboa jasateaz gain, pertsona bati ezberdin eragin aldio zarata maila berdinak. Neretzako oso molestoa izan daiteke eta zuretzat ez hainbeste. Orduan oso garrantzitsua da pertsepzioan inguruko datuak ere jasotzea. Ondoren, eskoletako baten patioa birnaturalizatu egingo da, landareekin besteak beste kutsadura jaisteko asmoz. Beste leku batzuetan egindako antzeko esperientziek erakutsi dute onuragarria dela landareak jartzea jolas tokian. Elementu natural hauek pertsonen osasunengan onura berezi asko ekartzen dituzte. Esaterako ariketa fisikoa areagotzen laguntzen dute, estresa gutxitzen ere laguntzen dute, erlazio sozialak ere areagotzen laguntzen digute eta airearen kalitatea ere hobetzen laguntzen dute. Landareak aukeratzeko ezagutza zientifikoan oinarritu dira. Landare ez toksikoak, autoktonoak eta ingurunera ondo egokitzen direnak hautatu dituzte. Alde batetik, zuaixka espezie iraunkorrak sartuko dituzte, erramua, gorostia eta txorbeltza besteak beste. Bestetik, igokariak, esaterako, untza eta endalarra. Bai, gomendatzen da adibidez, 2 metrotik gorako zuaixka izatea, dentsitate ertain bat ere bilatzen dugu, airea bertatik pasatu alizateko eta porositate horretan zulotxoetatik kutsadura partikulak ostoetan geratu alizateko. Filtro bat bezala lan egiten du eta 2 metro horiek ere badute bere esan nahia, azkenean airearen norabidea edo airean ibilbidea aldatuko dugu eta luzeagoa izango denez partikulei denbora gehiago emango diegu dispertsa daitezen. Esku hartzearen ondoren, neurketa berriak egingo dira eta hasierako datuekin alderatuko dira. Aire kalitatea hobetu bada, aurren osasuna hobetzeko bidean lehen pausua izan daiteke. Okerrera ala hobera egin dugu alor honetan. Nondik gatoz eta nora goaz? Bueno, nik esango nuke oberantz goazela. Alagia industria ikuspegitikan teknologia berria daude, emisioa jetxe egin direnez, horrekin aire kalitatea hobetu da industria. Egia da, askoek ere itxi egin dutela ezin zutelako jetxe maila horiek, ez da? Eta esan duten bezala, kotxeren aldaketa, diesel motorak eta hobetzen dihoazte. Oain elektrikora goaz, beraz, hobetzen dihoa eta horrekin hildako goen kopurua ere jisten ari da. Baina beti dago zer hobetu, ez da? Noski baiet, oraingo legedi berriarekin, araudi berriarekin, leku batzuk izatea, emisio baxuko zonaldeak, eta nik uste horrek asko eragingo duela. Hortaz gain, nik usten dut, sentsibilitatea edo haunditu egin behar deula, eta bai udaletxetan ere. Ze osasuna, herritarren bizikalitatea eta guztia, udaletxaren esku dago. Guk lurralde antolamendu bat, bai, ondo egituratzen badugu eta pentsatzen badugu beti osasunean, bai, aire kalitatea zarata igoko da edo gutxituko da, bai, horren arabera, guk
ibiltzeko, bai, garraio publikoa izaten badugu horrekin egingo diguna da, ba, kotxea ekiditu, kotxe hartzea ekiditu. Horrek egingo diguna da, ba, ibili, bizikleta hartu, eguna, horrek egingo duna da hilkortasuna eta morbilitatea jestea. Hau da, domino efektua ez da, bai, garbi. Bai, orduan, bueno, nik uste udaletxeak konstienti izan behar da, indar haundia daukala, bai, eta ikuspegi hori izan behar dula. Nola nire herritarren osasuna hobetu. Oso ondo, Aitana, bukatzeko bururatu zait esaldi borobil horietako bat, ezta? Ikusten ez den arazo bat, bistara ekarri dugu, ezta? Oida, beti bistan jarri dugu jendearentzat. Eskerrik asko, Aitana. Zuei, gobeiatzatik.